70, cuando edita las 4 fábulas de Tomás Meave, en las que decía: abre los ojos, cierra los ojos, Meave, pestaña contra pestaña, solo es español Meave quien sabe las 4 lenguas de España. Con la muerte del dictador Franco, en el Estado español surgió un anhelo, una idea de un Estado federal en el que las 4 lenguas del Estado tuviesen un mismo protagonismo, y vemos que eso no llegó a nada. El año pasado, a principios de este año, editamos este libro, y en paralelo salió también otro libro de poemas editado en la Junta de Lenguas del Estado, que es el libro de Manuel Rivas, pero en la realidad editorial ya la vemos, por ejemplo, en el caso del Premio Nacional de Literatura de España, con la novela en euskera, que no ha sido... que ahora hablase aquí sobre el de los poemas, y después nos hablará un poco también Felipe Senén sobre la personalidad de Xosé VI. Xosé VI Galiziako kulturan gizon garrantzizkoa da, liburu hau prestatzean jakin ahal izan dudan legez. Liburu hau lau bihurtzentzat kantak gareuzka literarioaren, eta berak esan duen moduan, gareuzka zabalago baten espirituaren batuan dator. Azken batean, lau bihurtzari egindako kantilak edo kantuak, zuzor esan duen moduan, lau hizkuntzatan ematen dira liburu honetan. Tamalez, honelako liburu askorik ez bada. Esan behar da, Xosé VIren olerkien itzultzailea Juan San Martín izan zela ezta, eta nik ez ditut ikutu Juan San Martinen olerkien itzulpenak ezta. Bere horretan utzi ditut. Gogorarazi nahi dut, nola nahi ere, Juan San Martín Ortiz-Lezenarate, 20. mendeko bigarren erdiko kultur-gizon, idazle eta eragile garrantzitsuenetakoa izan zela, 1922an jaio zen, eta 2005an hil zen. Tartean, bera langile familiakoa zen, langile ibilia zen, buru ezia edo autodidakta zen, eta hainbat lan utzi zituen publikoa edo entzulea jokatzeko. Mikel Laboa kantatzen zituen, Bertolbreken kantuen itzultzailea Juan San Martín bera izan zen. Otzala ez izenaz sinatzen zuen. Liburua aurkezten dugu, Xosé VI lau kantila hauetan, lau gizon omendu zituen. Afusilatu egin zuten Alexandre Bóveda, galerismoaren antzindarikoa, afusilatu egin zuten Luis Companys, Kataluniako Generalitateko presidentea, edo lehendakaria erbestea, Gernika, bombardatu egin zuten hiria, eta heriotza eman zioten Federico García Lorca. Ero gainera, badago sarrera beraz bost, olertu dira hemen itzulita gertzen direna. Xosé VI nor izan zen azaltzen duen hitzaurrearekin, eta beste testu biografiko batekin. Xosé VI eta hori buruz, Felipe Senén hitz egiten du.